Gaztekoa? Gaztekoa, bai? Eske? Izan. Eske, nire tira zitzaidan oso gaizki. Aiztu, hasiko dela Loversen zuzena. Ai, bai, egia! Espera, bai! Aitor, bakizu gaur Lovers hasten dela mabietan? Jode, Joan. Daugazu denbora bat beti hori ikusten, zergatik gustuko duzu hainbat. Gustoko ditut egiten dituzten bidaiak eta horrela. Ez, orain ez ditut gogorik, Jon. Ezin dut horrekin. Nahi duzu ikusi nirekin Loverseko bideoa. Ai, Nara, benetan ikuste duzu hori. Nik ez dut batere sinisten. Nola ezetz? Ez ez, Ainara, benetan esaten dizut, gezurra dela, urrutik ikusten dela, eta nahiko nazkagarria iruditzen zait. Ikusi nahi duzu? Ez nahi. Seguro zaude? Seguro, eguneko egun. Beti bezala zaude. Aitor. Etorri, bakarrik minutu bat falta dela ikusteko. Ai, benetan, Ainara, ez ez, tio. Venga. Galatu behar dugu. Galatu behar dugula orain. Beste egunean oso gaizki egin zenuen, beti zaude berdin. Beti berdin zozaten hori. Zugabea asko zobeto egingo nuke, benetan. Jarretzaileak galduko ditut. Azkenean utziko zaitut. Barkatu. Ja. Venga, Azkar. Eso bete. Bai. Vale. 1, 2 eta 3. Egunon, Lovers! Ni Antonio naiz, eta nire neska lagunarekin dago. Bai, ni Almudena naiz, eta begira non gauden. Zer iruditzen zaizue? Gustatzen zaizue, Lovers? Guri asko gustatzen zaigu, maitasunaren iria delako, eta dakizuen bezala gu oso maite minuta gauden. Beno, eta zer egingo dugu gaur, Antonio, nire gustatuko litzaidake Eifeltorrera joatea, bertan argazkiak egiteko eta zuek like emateko. Almu, ni nahiago dut, zubira joatea, eta kanadua jartzea. Oso maite minuta gaudelako. Baina, bi gauzak egin alditugu, ezta? Bueno, bi gauzak aditu gaudelako. Bale, bai egingo ditugu biak. Hemen utziko dugu bideoa. Eta ezaztu urrengo astean beste bideo bat egongo dela. Jarri komentarioetan non uste duzuen egongo garela. Eta ezaztu like emateaz eta suskribitzeaz. Hurrengo bide arte, Lovers! Ba, Aitor. Pia gustatu zait gaurko kapitula. Noizbait, eramango aldi da zu Parisera, ez? Inoiz. Horra segitzen bagara, inoiz. Ai, gero eta gehiago gustatzen zait. Beti berdin! Beti berdin! Beti sare sozialetan! Egunera zerratu behar! Beti mugikorrarekin! Eta zu zer? Zu zer? Kanpora joango zara, Zero! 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 Nazkatuta nago gaur egungo gazteekin! Puta generación de cristal! Puta generación de cristal! Puta generación de cristal! La generación de cristal. Beti berdina esaten digute. Baina benetan horrela da. Gure arazoak kontuan hartzen dituzte. Gaur egun gehien kritikatzen dena gazteak eta mugikorra da. Baina zer gertatzen zen gure gurasoen garaian? Eta itatxi amatxiren garaian? Kaixo, zer moduz? Ni super ongi. Gogoz zaude gaurkorako? Dena prest daukazu? Nik bai, gogoan. Berriz telefonoarekin, ordu eta erdi daramazu aparatu honekin. Gazteak eta telefonoa. Kaixo! Bai, atzo kaleratera nintzen eta parkean badakizu nor aurkitu nuen. Bai, bera, ze guapo den. Maite minduta nago, bai. Eta zu zer moduz atzo? Putxilla telefonoa! Gazte hauek beti telefonoarekin. Eta gazteok dena gaizki egiten dugu. Gero eta gutxiago ikasten dugu, gero eta gutxiago dakigu. Baina diskurtso hau aintzinatik erabili da. Gazteok beti gaizki. Zari zarete berekin, behar azterketa duzula? Baina eski aspertzen naiz eta gainera Mortadelo eta Filomeneko azken kapituloa dela. Manau, gazte hauek beti berdi.
Pitagoraz, beti berdin, triangulo hauekin. Jarri esatzu Platon ikastera eta ez gauza hauek. Baina, irukiak asko gustatzen zaizkit, eta gainera uste dut teorema bat aurkitu dudala. Ez, utzi gauza hauek eta filosofia ikasi mesera. Gauza hauek ez dira beharrezkoak. Gazte hauek beti berdin. Ez egin zikinkeriak! Gazte hauek beti berdin. Eta horrelakoak entzuten ditugun bitartean zuen mundu honetako konpetibitatearekin. Lehenbizikoak eta onenak izan bar gara beti, eta bikotekin ere bai. Maitatzeko erak, afektibitate eta gure harreman sexualak ere, beste batzuetan ere, markatu egiten dizkigute. Eta horrela, arazoak. Utsi mugikorra. Zergatik? Ba, elkarrekin gaudelako. Eta? Eski ja orain gure ez du funtzionatzen. Osea, asteburu guztietan ikusten gara eta guzti zer gertatzen da? Baiz dira zurako maitasuna ematen. Nola? Bai, musuak, bizarkadak, ez, ezer. Bakarrik mugikorrarekin. Nik, ateratzen zaidana egiten dut, ezakit. Gaizki. Begira haiek, beti elkarrekin, eta bezarkadak eta musuak ematen. Ez bezaituz gurekin. Vale. Kaixo bikote, zer modu zaudete? Ondo. Bueno, Gu gaur 3 hilabete betetzen ditu. eta, 3 hilabete. Ia, gu bezala. Bai, aste honetan, 5 hilabete egin ditugu. Gu oso maite minduta gaude. Ni bastante gaizki gasa. Ni baita. Begira, lobertsin kapituloa. Guazen ikustera. Aitor, kapitulo berri bat, etorri ikustea. Begira, azten dela. Egun Loberts. Ikusi zenuten pasaren asteko bideoa, badakizuen on gauden gaur. Italian gaude. Buongiorno, lovers. Gustatzen zaizue, gaur sorpresa bat dut zuretzat, etorri nirekin itxi begiak. Ailegatu gara. Oh, Fontana de Trevi, maitasunaren iturria. Bai, txampon bat daukazu. Bai, uste dut baiet. Eman mesedez. Elkarrekin botatzen dugu. Bai. 1, 2 eta 3. Agur Lovers, urrengo bidira arte. Utzi komentariotan, era zer uste duzuen. Eta eman like. Agur. Eskerrik asko. Benetan, oso gaizki egin duzu, ez duzu esan behar zenuena, beti berdi, eske benetan Baina zer da, hau? ez dizut aguantatzen. Kasu egingo didazu edo zer. Ikusten? Benetan, naskatuta nago zutaz. Beste batekin egingo Esan nizun. zu, eske ez didazu zerbitzen. Bagitu zer, ni ere bai, beste bat daukat. Bai. Bai, beste bat daukat, joango naiz hemendik. Bai, pues joan hobeto, niretzat hobeto. Orduan, nor nahiago duzu, Antonio edo ni? Zuak izu, ni zutaz maite benduten nagoela. Bai, nara, arazoak izan arrein oraindik nik maite mindutan nago zutaz. Apur dezagun eredu hau. Apur dezagun kristala. Eraiki dezagun mundu berri bat. Tuviste que decirme adiós, calles hundidas a mis pies, para echarte en falta hasta la muerte. Y yo bailando al ritmo de mis zapatos.